Irudiotako orratza hau Puro izenarekin ere ezaguna da eta gaur punturik garaieneraino igoko gara. Baina jarraian egingo dugun maniobran aurkituko dugu aventura. Anem a fer un pas de gegant que la mateixa paraula ho diu, és un pas llarg. O sigui, seria com el que vaig a fer ara, una cosa agafat i fas així, sense desequilibrar gaire, perquè a baix hi ha la paret. El que passa que això, diguéssim, després t'has de remuntar i agafar-te, no? Kamarasako urtegiaren alboan gaude, Nogerako eskualdean eta Lleida eta Aragoiko mugatiko sobertu. Bidera heltzeko sarbidea oso erosoa da eta autoa utzi dugun lekutik pare bat minutura dago. Els escaladors és molt conegut el Puro de Riglos, que és una agulla també molt gran. Llavors els escaladors d'aquí de Lleida, per diguéssim, a semblança de Riglos, li van posar amb aquesta agulla, que era la més maca d'aquí de Camarasa, el nom del Puro de Camarasa. Kaskoa buruan, igoerari ekingo diogu. Berehala iritsiko gara, igoko dugun hormaren oinarrira. Aquesta via és la més clàssica, es pot dir, del Puro, i va ser oberta a l'any 62 per uns escaladors lleidatans, i en principi es fa sovint perquè la dificultat és assequible per tothom i és bastant bonica. Segituan ohartuko gara egin behar dugun eskalada erraza izango dela. Gainera, kareharrizko arrokek asko erraztuko dute gure lana, izan ere eskuak eta oinak jartzeko aukera eskainiko digute. Bista ezin hobea da hemendik eta Aranaren beste aldean dagoen Kamarasako urtegia ikusiko dugu. Hem començat amb una zona fàcil i cada cop s'ha redreçant, i l'únic és aquí al final, que ja és més vertical, és on té més dificultat la via, però és una via que sempre hi ha, és un tipus de roca, un calcari bo, que fa sempre bons forats, i de passar-hi la gent ha quedat ja la roca bona i és molt segura de fer. Zailtasun handiko azken tarte honek goi mailako igarobideak ditu, baina ez da oso zaila eta berehala iritsiko gara orratzaren punturik altuenera. Alde batetik, Segre ibaia nola jaisten den ikusiko dugu eta aurrean Kamarasako urtegia daukagu. Paiartz sobiran sortzen den Nogera Paiaresa ibaia hartzen du urtegi honek. Bi arroken elkargunearen ondorioz, ura marroi bilakatuko da eta ibaian bera kolore horrekin jarraituko du urak, Ebro ibaira iritsi arte. Hala ere, gu ez gara ona etorri urari begiratzeko. Aquí ve el pas de gegant. Hi ha un tall. A veure si puc fer l'espagati. Horma batetik bestera igarotzeko, Jordi punturik onena bilatzen ari da. Hau egiteko distantzia ez da oso handia izan behar. Era berean, beste aldean dagoen harrera puntuak erosoa izan behar du, erorikorik izan nahi ez badugu. Lekurik egokiena bilatu eta gero, igarobideak ez du horren zaila ematen. Jordiren kaskoan jarri dugun kamera subjektiboarekin ez da igarobidearen handitasuna nabaritzen. Bai ordea gure azpitik daukagun amildegiaren tamaina hormartean oraturik dagoenean. Hemen igarobidea ikus dezakegu berriz ere, errepidetik oraingo honetan eta orratzaren azpitik. Ja l'han fet. És més impressionant, ja dic, més impressionant que no difícil. No es fa gaire, perquè, clar, no són passos que la gent hi estigui massa avesat, però són són diferents, no? Són trams i té el puntet aquest de pati. Bé, dels primers, no sé exactament perquè aquí és una zona molt antiga i en tot cas el que sí que es vaig fer després del pas és anar recte i obrir com una variant del Puro, una variant de sortida, però que ja fa bastants anys i no ha tingut gaire èxit. Goi mailako 5. graduko igarobide honetatik joango gara Jordirekin. Honako hau orratzera igotzeko sarbidea baino zailagoa da.
Goiko partean, vegetazio basuko bide bat dago eta Kamarasako urtegia eta bestelako eskalada guneak ikusiko ditugu. Han fet el puro, però encara tenim una altra paret, la Serra Carbonera d'aquí darrere, que tenim 150 metres més i 7 o 8 vies d'escalada en un racó ben tranquil i ben bonic. Gaurko helburua bete dugu da, hau da Kamarasako purora igotzea. Orain jaitsi beharra daukagu eta horretarako sokak erabiliko ditugu. Jaitsiera prestatzen ari garela, hainbat eskalatzaile ikusiko ditugu purotik gertu dauden bestelako bideak igotzen. Arrokaren kalitatearen ondorioz, makina bat eskalatzaile etortzen dira ona, batez ere udan, izan ere hormak itzalean daude eta freskotasuna eskalatzaile askok eskertzen dute. Bé, s'ha acabat. Rappelem i amb aquest rappel ja arribem a Podevia i cap a casa. A la propera.